Gaurkoan txapaldizkarian autismoa buruz hitz egingo dugu, espektro zabal eta anitza hartzen baitu, baina hutsune handia ere badago informazioan, ez jakintasun handia agian daukagu, gizartean, hezkuntzan, bai medikuntzan. Gaurkoan txapaldizkarian izone askorra izango dugu bidelagun, gizarte hezitzailea da, hiru alabaren ama dugu, eta autismoa diagnostikatu zioten 40 urterekin. Eta gaurkoan, zure kasuaren bitartez autismoaz apur bat gehiago ikasiko dugu. Ongi etorri izan, Mila esker. Bueno, zure esperientziatik hitz egingo dugu, eta hasieran esan dut, 40 urterekin diagnostikatu dizutela autismoa, eta deigarria egin zaigu, ez? Suposatzen dut, beraz aurretik, ibilbide luze bat egon dela, ez? Konta iguzu nola izan da? Bai, oso ibilbide luzea izan da, 40 urtekoa. Ni betidanik sentitu naiz arraroa, bestengandik ezberdina. Oso txikitatik eta askotan gurasoei esaten nien aita ama, baina ni oso arraroa naiz. Ni ez nahi beste neskak bezalakoa. Baina haiek ez zituzten ikusten nire zailtasunak. Behar bada bai nire berezitasunak, baina beti ez dakit, aitzakiren bat aurkitzen zuten, berezitasun horiek ez dakit... Ziur asko ikasketetan ondo joaten zinen, ez? Ni izan naz oso neska lasaia, oso ikasle ona, nota onak ateratzen dituen eskolan, eta oso neska formala nintzen orduan, inork ez zuen ikusi arazorik. Baina ni barrutik neraman sufrimendu handia. Kostatzen zitzaidan pilo bat etxetik irtetzea. Ez zitzaidan gustatzen kalera joatea, ez zitzaidan gustatzen eskolara joatea, ez errez. Eta gurasoei esaten nien, ez nuela eskolara joan nahi, ez nuela etxetik urten nahi, baina haiek umeen kontuak zirela uste zuten, eta eskola nota onak ateratzen nituenez eta oso asuntzuan nintzenez, inork ez zuen ez errara. Zegoen arazorik, ez? Harritu egin nago zu ere ezagutzeak, ez baituzu autista ematen, edo ez dakit guk pentsatzen dugun autismoaz, ez dakit, igual oker gaude, ez? Eta suposatzen dut askotan esan dizutela igual hori, ez? Diagnostiko orain dela 9 hilabete jaso dut, eta handik ona askotan esan didate hori, ez dudala autista antzematen. Eta, nik ulertzen dut piropo moduan edo esaten didatela, baina nahiko molestatzen dit, egia esan. Bai, ze orain nik badakit, jendeak zer esan nahi duen, baina orain jendeak ikusten duena da 40 urteko lanaren ondorioa. Ez dute ikusten sufrimendua, ez dute ikusten zelako sobresfortzua egiten dudan izone izateko eta normala bezala konportatzeko, edo bizitza normala edukitzeko. Sufrimendua eta esfortzua ikaragarria izan da eta izaten ari da oraindik ere. Eta horregatik pixka bat molestatzen dit, baina gainera ez dakit zein izan behar den autista baten itxura. Eta uste dute horretan gauzela... Asko ikasteko daukagula ere, gizarten moduan ere, ez? Autismo espektro oso zabala da, eta ez uste dute komunikan bideen bidez estereotipo bat saldu egin digutela, ez dakit hor daukagu Sheldon Cooper, The Good Doctor edo Rainman elako pertsonaiak, eta nik uste guztiok autismoari buruz pentsatzen dugunean, imaginatzen dugu mutil bat edo gizon bat, inoiz emakumea, eta hor bakarrik dagoena eskina batean, ez dakit behar bada kulunkatzen, ez duena berbaiten, ez duena nahi besteekin harremanetan egotea, eta, klaro, errealitatea askoz ere zabalagoa da. Eta anitza da esan dugun bezala, ez? Oso espektro zabala hartzen duelako, ez? Hori da. Suposatzen dut, kontatu duzu, duela 9 hilabete diagnostikatu zizutela, baina aldez aurretik, zu sentitzen duzun sufrimendu hori, ez? Eta ezintasun batzuk edo, bestelako medikuekin eta ibili zarela, ez? Eta, ibilbide luze hori, suposatzen dut izango zela oso gogorra, ez? Bai, nekagarria. Ziur asko beste diagnostiko batzuk izan dituzulako, hau baino lehen. Bai. Ni uste dute pilulak hartzen hasi nintzen 10 urtekin. Antsietate pilo bat naukalako eta ezin nuelako lo egin.
Baina pediatrak, eta tripako min ugari nituen, orain helduan naizela, konturatzen nahi tripako min horiek antzietatearekin zer ikusia zeukatela. Baina, karo, ni horretan ez nintzen gain gertatzen zitzaidanari hitza jartzeko. Da, hori, hasi nintzen 10 urtekin, da hortik aurrera, profesional pilo bat ikusi egin ditut, medikuak, psikiatrak, neurologoak, psikologoak, akupuntura bebai egin dut, meditazioa, imagina, denetarik. Karo, ulertu alizateko barruan zenuen hori, ez? Eta diagnostiko pilo bat jaso ditut, batez ere nerabetasunean, oso nerabetasun gogorra pasa egin nun, antsietate pilo bat, depresioa, insomnioa, bebai, trastorno de la alimentación, ez dakit zelan esan euskeraz. Elikagai nahasmendua. Hori, elikagai nahasmendua, bebai. Diagnostikoak ez ziren, trauma bebai, diagnostikaztu zidaten, gauza pilo bat. Ez zeuden txarto, diagnostiko horiek baina inkopletoak ziren. Hau da, horren kausa edo horren Azia edo, zer sortzen zuen? Nik erantzun hori behar nuen, eta profesionalek ez zidaten ematen. Gero ja 12 urte egin nintzen 28 urteekin, eta berriro okerrera jun nintzen, berriro depresioa, berriro antzietatea, eta honetan ja trastorno bipolarra diagnostikatu zidaten. Eta urte betez egon nintzen diagnostiko horrekin, pilulak hartzen, baina ez nintzen hobetzen, ez nintzen hobetu sentitzen. Eta asko pilo bat ikasi nuen trastorno bipolarrari buruz, eta nik ez nuen niri burua hor ikusten, ni argi neukan hori ezela nire arazoa. Eta, baina ez nekien nori galdetu, zen 3 psikiatretan ibili nintzen azkenean, da 3ak trastorno bipolarra zela esaten zidaten. Eta oso galduta sentitu naz bide honetan. Behin diagnostikoa aukinda, ez dakit lasaitasuna jaso duzun? Bai, lasaitasun pilo bat. Gutxienez, zure burua ere, eta zure min horiek, sufrimendu horiek ulertzeko, ez? Bai, ni orain nire burua hobeto ulertzen dut, eta ingurukoek ere hobetu ulertzen didate. Ze gauza da, ingurukoek ere ez didatela ondo ulertu orain arte. Eta beti pentsatu egin dute aula nintzela, edo alferra, lotxatia, apetsua, ez dakit. Eta hori oso gogorra, eta hori nire barneratu egin dut. Eta motxila horrekin hastea eta bizitzea oso zaila da. Ni pentsatzen nuen nire barruan zertxo bait txarto neukala, eta ni izan behar nintzela gai hori hobetzeko edo hori aldatzeko. Eta, karo, ezin nuen aldatu. Aipatu izan duzu, gizonezkoak edo ohikoagoa dela, gizonezkoen, edo ikusten dugulako gehiago, autismoa gizonezkoengan. Diagnostikoa zailagoa da emakumeengan edo? Bai, bada zailagoa. Izan ere oin arte pentsatu egin da autismoa bakarrik gizonei afektatzen zilela. Baina, hori izan da genero perspektibatik edo, medikuntzan ere badagoelako hori, ez? Hori, beti pentsatu egin dute gizonen sintomak edo gizonen ezaugarriak emakumeok ere berdin antzestu edo azaldu behar genituela. Zirela, ez? Bai, eta ez da holan. Emakumeok orokorrean, daude salbuespenak baina orokorrean emakumeak gure autismoa edo gure ezgaitasuna izkutatzen dugu, oso txikitatik gainera. Eta hori egiten dugu batez ere besteak imitatzen. Ni oso txikitatik degelako beste neskak begiratzen dituen eta fijatzen ditzenea zelan hitz egiten zuten, zelan jasten, zelako arropak eramaten zuten, zelako keinuak egiten zituzten, eta gero ni etxean, ispilu aurrean, orduak ematen dituen hori praktikatzen. Ikasi egin duzu, ez? Nola egon behar zaren? Bai, ikasi. Bai, telebistatik pilo bat ikasi egin dut. Eta guztia, telebistatik, pertsonengandik, holan ikasi egin dut guztia. Baina ni ez nintzen kontziente. Ni pentsatzen nuen, era batean guztiok egingo zutela holan. Denok egingo genuela horrela, ez? Bai, ez nukan oso garbi. Ze gertatzen zen nirekin. Banekien, zertxo bait arraroa zegoela nire funtzionamenduan eta asko sufritzen nuela, imagina, 24 orduz antzerkia egiten egotea, pertsonei bat antzesten egotea, oso nekagarria da.
Orduan oso gogorra egiten zitzaida etxetik ateratzea. Ze, klaro, pertsona normaltasunaren, ez dakit, mozorroa jantzi bar nuen, ez da? Eta oso jasangarria zen. Bueno, eta autismoaren diagnostikoa oso konplexua da emakume eta pertsona ez binarioetan, beraz? Orduan ez da hain erraz diagnostikatzen, edo horre ere medikuntzan zaharkitutako metodoak daude, edo... Bueno, gertatzen dena, gizona izan denez beti medikuntzaren, ez dakit, protagonista edo, gizonak ez garenok, okerrago daukagu diagnostikoa jasotzeko, seguren ezaugarriak ez dira berdinak. Eta bai, tresnak badauz zahartuta, eta gero emakumeekin gertatzen dena da hori, zailagoa dela ikuste autismoa. Izkutatzen dugu, bebai psikologoen aurrean, izkutatzen dugu ez gara kontziente izkutatzen ari garela. Eta profesionalek ez dakite autismo femeninoari buruz, ez da. Orduan oso zaila da, batez ere emakume helduetan egitea diagnostikoak. Neska txikiekin apurtzu errezagoa da orain. Orain, ikusten duzu aldaketa egon dela, zu txikia zinenetik gaur egunera. Bai, pixka batea aldatu egin dira gauzak, baina oraindik emakume pilo bat daudie hortik kanpo diagnostiko gabe. Izan ere uste dute 4 gizonetatik emakume bakar bat diagnostikatzen dute. Orduan hori esan nahi du, milaka emakume, edo pertsona ez binario, edo ez dakit, pertsona pilo bat egon behar direla hortik kanpo diagnostiko gabe. Diagnostikorik ez eukitzeak suposatzen duen sufrimenduarekin, pertsona horrentzako, ez? Gizartean ezin enkajatu edo esango genuke, ez? Hori da. Zu badakizu zertxo badaukazula, zer daukazula, ez doala ondo, baina ez dakizu zer, eta ez dakizu zelan konpondu. Eta ezin ulertu hori, ezin ulertu, hori da. Eta, klaro, sufrimendu hori urte askotan eramaten badozu gainean, klaro, zure osasun mentalan eta zure autoestiman eragin handia izango du. Eta nire kasuan eukido, eragin pilo bat, antzietatea, depresioa, eta suizidio ideazioa izan da oso gogorra eta oso potentea, klaro. Hala ere, izugarrizko ahalegina egiten ari zara gaur egun, ez? Guzti honen berri emateko gizarteari, hedabideetan agertzeko, eta badakigu esfortzu handia dela ere, ez? Elkarrizketetan zure historia kontatzea, ez? Baina hor ere ikusten duzu egin beharreko bat, ez, izan, Bai. Behitu, ni azkenean ni konturatu nintzena, autista nintzela. Kasualitatez, artikulu bat erakurri nuen aldizkari baten. Eta ulertu zenuen zure gaitza hori zela? Ikusi nuen. Ezke bazegoen hor emakume heldu baten historioa, bai diagnostikoa heldutasunean jaso zuena, eta irakurri nuen, eta hori nire bizitza da. Hori da niri gertatzen zaidana. Hainbeste urte erantzunaren bila eta hau da erantzuna. Orduan nire psikiatraren gana joan nintzen, eta esan nion, nik uste dut autista naizela, ze behitu irakurri dut hau, eta ikasi nun pilo bat autismoari buruz. Eta berak esan zidan, ez, hori ezinezkoa da, zuen zintzara autista izan, eta ni galdetu nion, segatik ez, ez duzulako perfila ematen. Eta zein perfil da hori. Eta esan zidan, zu kontaktu begirada edo begietara begiratzen dozu, berba egiten dozu, semeak dituzu, lana daukazu. Ikasin duzu, ez? Ezin zara autista egin, eta orduan antze konturatu nintzen, ni nekiela psikiatra baino gehiago, eta berak ezekiela eta gainera ez zuela jakin nahi. Orduan nire, eta ez zuen nire lagundu nahi, ni galdetu nion, bidali mesedez espezialista baten gana, autismoan espezialista baten gana, eta Osakidetzan ez zegoen ezer, ez zegoen inork. Eta orduen nire kabuz bilatu behar izan nuen bat, pribatua, eta egin zidaten azkenean diagnostikoa, lortu nuen, oso gogorra izan zen, bai diagnostikoa, baina azkenean jaso nuen.
Eta ikusi nuen, hor dagoela hutsune handi bat, ez? Oso handi bat, eta desinformazio pilo. Aipatu duzu, ez? Dagoeneko esan zizutela, ez dituzu ezaugarriak. Bueno, aipatu dugun bezala, autismoa oso anitza da, ez? Espektro handia du, ez? Bai, anitza da, baina guztiok badaukagu amankomunean ezaugarri batzuk. Adibidez, gizarte harremanak hor zailtasunak ditugu, beti. Baina batzuk igual izan gara gai ezgaitasun horiek edo zailtasun horiek izkutatzeko edo ez dakit... Ikasteko bestera batean eramaten, ez? Eta igual beste batzuk ez dira gai. Baina horretan, gara antzietatea daukagu, ia guztiok, zentzu arazoak bebai, edo hori esaten dena erderaz, problemas de integración sensorial, hori bebai daukagu ia guztiok, estereotipiak egiten ditugu askok, igual kulunkatzen edo besoak ez dakizu mugitzen, lasaitzeko normalean egiten dugu, horrelakoak, komunikatzeko bebai badauzkagu arazoak, begietara... Zaratarekin ere, ez? Bai, zaratekin, argi diztiratzuekin, ez dakit, janariarekin, bebai, testurekin eta holan, gara oso sentsitiboak edo oso sentsibleak gara, arropekin bebai, behar ditugu arropa erosoak, zapata erosoak, horrelako badaukagu amankomuneko sintoma edo ezaugarri pilo bat, baina batzuk badaukate igual ezaugarri larriagoak edo ez dakit, eta beste batzuk arinagoak. Eta, bueno, horretan datza gure arteko desberdintasuna. Beraz, diagnostiko goiztiarra funtseskoa da, suposatzen dugu, kontatutakoa garekin, haurtzaroa hobeto eraman alizateko, hezkuntza ere hobeto enkajatu alizateko, eta ez bakarrik pertsonarentzat, baizik eta familiarentzat, ingurukoentzat, ez? Bai, eske familiaren eta ingurukoen konprentzioa edo oso garrantzitsua da. Umeentzat, helduentzat, guztientzat, eta orduan diagnostikoa edukitzea nik uste derrigorrezkoa dela. Eta hor badago hori ikusten ari garen hutsunea, ezta? Diagnostiko gabe bizitzea oso gogorra da. Behin jakinda, zuia zure dirutik hori da txarrena, aberatza izan behar zara, gauza batzuk ordaintzeko, baina behintzat aldozu izena jarri eta laguntzak bilatu, ordaintzen, baina aldozu egin. Baina ez badaukazu diagnostikoa, galduta zauz. Noski galduta, eta baita ere eskolan, ikasketa prozesuen horretan ere, diagnostika eukitzea ere, lagunduko du, norbana hasteko orduan. Bueno, autista gehienok ez daukagu lanik. Uste dut desenplegu portzentaia edo da, hori langabezia dela 80%. Gehienok ez dute ikasketak amaitzen. Eta gero amaitzen dituzte, baina lana topatzeko eta mantentzeko. Bai, ez, mantentzea igual izango da saia. Oso saia. Ni pilo bat sufritu indut lanean. Eta ni ikasi nuen gizarte hezkuntza bokazioz. Baina, karo, nire lana oinarritzen da harreman sozialetan, eta ni ez nekien horretan neukala ezgaitasun bat. Orduan ni sufritu dut pilo bat lanean, beti lankideekin konparatuta, beti sentitu naiz tentela, motela, ez nintzen besteen erritmoa jarraitzeko gai, eta asko sufritu dut. Orain ulertzen dut, guztia, baina, klaro, ez dakizunean eta oso importantea da, eta irakasleak jakitea, ezagutzea, zertan datza autismoa oso garrantzitsua da. Bebai, ikusteko, behar badaukate umeren bat, ez dakit, portaera ezberdina daukana, edo, oso garrantzitsua izango litzatek irakasleek behintzat jakitea eta familiari abizatzea. Formakuntza eukitzea, medikuntza hitz egin dugu, dagoen gabezia hori, edo zuk zure bizitzan topatu duzun gabezia hori, eta gizartea nola hartzen zaituztegu?
Bueno, Ez jakintasun handia dago ere? Bai, bueno, nire esperientzia behintzat da, ondo ezagutzen nautenek, ez dira harritzen, eta ondo ezagutzen nauten oso jende gutxi da, badakiten ere sufrimendari buruz eta ez dira harritzen. Baina ez didatenek ondo ezagutzen, nik uste dut ez dutela sinisten ni autista naizela. Orduan nik uste holan, zera zaten da, eszeptizismoz? Bai. Holan, nire kasuan, Eta gero nik uste anistasun egoera guztiekin gertatzen denare, gauza bera gertatzen da autismoarekin, gizartea ez dau prest anistasuna barneratzeko. Orduan, ezgaitasuna nik ikusten dudanaren arabera, ezgaitasuna ez da nirea, baizik eta gizartearena. Ez dit emoten ni behar ditudan laguntzak, ni behar ditudan tresnak, eta ni gizartean parte hartu ahal izateko. Eta hor dago arazo handia gainera, autismoarekin eta beste errealitate batzuekin ere. Beraz, bizitza honetan zenbat gauza ikasi behar izan dituzu, guretzako berezkoak direnak? Baina guztiak, ikuste. Arau sozialekin zerikusia daukaten gauza guztiak. Adibidez, elkarrizketa bat zelan hasi, nola hasi, eta nola mantendu, eta nola amaitu. Kaletik nora agurtu. Ni hori oraindik ez dut ondo ulertzen, nork agurtu behar dut eta nork ez dute agurtu egin behar. Nortzuk diren lagunak eta nortzuk diren bakarrik ezagunak. Nortzuk diren ezagunak eta nortzuk diren ez ezagunak. Eta zelako interakzio mota izan behar dozu bakoitzarekin. Karo, ez da berdina laguna izatea, ez ezaguna izatea, ezaguna izatea. Nik desberdintasun horiek ez dut argi ikusten. Ikasi egin dut, ez dakit, guztia zelan jantzi, ala moda joateko edo ni hortan bebai, galdu egiten naz, zelan mugitu, zelako keinuak egin, nola hitz egin, entonazioa, aurpegiko guztia ikasi dut emozioak, bebai, autista gehienok badaukagu gure emozioak identifikatzeko eta saltzeko zailtasun handia, deitzen da alexitimia. Eta orduan, hori gertatzen zaizunean ez dozu ezer ulertzen, zure buriari buruz, eta hori bebai ikasi behar izan dut. Eta besten emozioak irakurtzen, guztia. Bueno, alan dabe, diagnostikoa daukasunetik, aipatu dugu gaurko antxapen zaudela, baina zure historia beste irrati baten bitartez ezagutu genuen, eta bilatu duzu kanpaina, pixka bat gaia gizarteratzeko, plazaratzeko, eta zure kasutik bozgorailu bat zabaltzeko, hor baduzu sinadura bilketa bat, pixka bat zure kasutik abiatuta, pixka bat ezagutzera emateko autismoa edo... Bai, hasi nintzen egiten era terapeutiko baten, ez dakit. Behar nuen, ez hori zabaltzea, errealitatea hau zabaltzea eta mozorroa behin betirako keitzea edo, ez da. Eta, gizarte hezitzailea naiz eta hori bokazioz ikasi nun. Eta hau niretzat da gizartea hezitzea bebai autismoari buruz, ez da, edo gai honen inguruan. Eta horretarako, sinadura bilketaren kanpaina hau egiten ari naiz, oso igorekin, eta, bebai sare sozialak erabiltzen ditut. Oso aktiboa zara eta kontatzen pixka bat, hori ez, zer dan zuretzako eguneroko bizitza, ez? Bai, eta gainera emakume pilo bat topatu egin ditut ez sare sozialetan. Pilo bat ez, baina batzuk bai. Bai, heldutasunean jaso dutenak diagnostikoa. Eta, orain ez naz bakarrik sentitzen, ez da raroa ere, eta hori nik uste magia dela niretzat. Eta oso, ez dakit, nire minarekin edo nire sufrimenduarekin gauza polita bat egiten ari naz, eraikitzen ari naz. Hori sentitzen dut. Eta sensazioa beste emakume batzuei ere lagundu aldiezula edo jakin ez naiz bakarra hau sufritu duena, ez? Hori da. Eta jende pilo bat jartzen da gainera nirekin
kontaktuan, iaia egunero norbaitek pribatutik edo idazten egiten nauz, bere alaba edo ez dakit edo berak nirekin identifikatzen delako edo igual badaukalako seme bat autista dena eta, bueno, klaro, ni hitz egin dezaket. Eta ni azaldu ditzaket gauza pilo bat, badauz espektro barruen dauden pertsona askok ezin dutenak hitz egin. Orduan, hitz egin aldugunen ahotsa entzun behar da. Eta nik uste medikuntzan ere bebai entzun behar gaituztela. Ze, klaro, teorikoki eta espezialistek eta hori, ez dakit liburuetatik ikasten dute, baina guk badaukagu esperientzia bizi izan dugu, gure buruan. Bai, sufritu duzu hori, ez? Klaro, eta nik uste nirea eta beste emakume eta gizon batzuen ahotsa autista garenok oso baliagarria dena eta ez dakit, balorean jarri behar dugula, ezta? Eta, bueno, orain bide honetik jarraitzea gustatuko litzaidake. Ez dakit. Agortu zaigu denbora, Isone, benetan plazer bat izan da zurekin solasalditxoa izatea, eta asko eskertzen dizu ere txapaldizkariaren gonbitea baietz esan izana. Mil esker zuri, Ane. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.